Auzoko afaritako sobrak bazkaldu dituzu, azken hilabeteetan nekeak jan baitzaituzu, ontzirik garbitu gabe eta lurrera begira, kafe bat hartuta joan zara liburutegira, burua txano barruan, baina goi eta beblai, kanpoan euriari du eta barruan ere bai, naiz eta egongo ziren libre beste hogei toki, betiko mailan eseri zara automatikoki, poltsatik atera duzu plastiko baten sartua, pozpozik egin zenuen egutegi xalatua, gaurko karratuan jartzen du lasai-lasai asteko, sei gaiterdi dauzkazula lau ordutan ikasteko, betaurrekoak eraman dituzu begi artera, baina ezinez ikusi beste moduren batera, lana egon ezin eta presioa sufrimendu, zure iztarren dardarak mai guztia mugitzen du, naizta nahiago zenuken ikusezina bazina, kanpotik entzun liteke zure arnastu ezina, etzenuen ez nahi zure asperenik bihurtuzu, eskuak fuerte itxita sabela gogortu duzu, hausten ari dena eusten saiatzearekin jaida, etzenuen nahi baina malko bat erori zaizu maira, poltsa sorbaldara jaso ta eutsi duzu negarra, etxea baita usteko leku posible bakarra, logelako ateari barrutik bultza eginda, lehengo ito larria areagotu eginda, azkenerako zotinka, arnaz estuka uluka, amaitu duzu lauklines eskubanatan hartuta, baina zabalka batez arnasa berreskuratuz, hiru aldiz egin duzu hartuta putz, ikasmailan eseri ta apunteak atera, gorputzan behartu duzu beste laugai ikastera, gaua leiotik sartuta, burua maira eroriz, gaurko eguna tatxatu duzu boligrafo horiz, txukun gorde duzu koadernoa karpetan, kanpoa euritan eta lurrak linesez beteta.